Sestao bezalako herri batean, gazteen 60% ez daude emantzipatuta. Alokairuaren prezioa neurrigabea da. 1.300 etxebizitza daude hutsik, eta aldi berean 1.000 etxebizitza eskaera inguru daude etxebiden. Nola izan daiteke etxebizitza eskubidearen aldeko legeak ematen dituen legezko neurriak erabiltzen ezaritzea? Duela ia urtebete, hainbat mozioren bidez, udaleko talde politiko guztiek bat etorri ginen Eusko Jaurlaritzari Sestao eremu tentzionatu izendatzeko eskatzean. Horretarako baldintzak betetzen baitzituen. Eremu tentzionatu izendatzeak aukera ematen du etxebizitza hutsak mobilizatzeko neurriak hartzeko, alokairu prezioarik mugak hartzeko besteak beste. Neurri horiek funtsezkoak dira sestaoarrek etxebizitza eskuratzeko aukera hobea izan dezaten. Baina hilabeteak zain egon ondoren, EAJ eta PSEek osatutako gobernu koalizioak Auzitegi konstituzionalean etxebizitza legeari aurkeztu zaizkion helegiteak jarri ditu aitzakitzat gai honetan pausorik ez emateko. Jarrera gaitzesgarria iruditzen zaigu, eta alderdi sozialistaren kasuan bereziki kontraesankorra. Alderdi hori izan baitzen lege honen bultzatzailea. Azken aste hauetan ikusi dugu herri asko gai honetan lanean eta aurrera egiten ari direla. Errenteria herri aurreratuena da, eta prozesuak martxan dituzten gure inguruko beste herri asko argi uzten ari dira zein den jarraitu beharreko bidea. Bitartean, Sestaon ez dira etxeko lanak egiten ari.